Ander, Leidei podcasteko lehenengo denboraldiko azkenengo atala. Bai, ze pena, ez? Bai, bai. Baina, bueno, begira ze leku guapoan gaude. Bai. Denboraldiari amaiera emoteko. Baten batek jakingo du non gauden atzeko tabla ikusten. Bai, Zarautzera etorri gara. Zarautza etorri gara. Haiek esaten da duten bezalase, bainua hartu dugu, beraz. Momentuz ja irabazten goaz. Eta egia san Euskal Surfa erdigunaratzeko asmoz jaio zen podcastoni zerbait falta zitzaion. Beraz, goazen Olaia, ondo iruditzen baldin bazaizu, eta gaizki iruditzen baldin bazaizu ere, hamen gaudelako. Beraz, goazen gozatzera Leidei podcast hau Aritz Aranbururekin. Leidei. Barealdian, Olaia Elorriaga eta Ander López Lerenak sortzen duten kresaldozia. Kaixo, Aritz. Hau gozamena hemen zurekin egotea, zer modu zara? Beran, bai, aitritxu berri azkenengo bidaitikan, da guzta ondo eta etxean, bai. Bueno, ikusten ari den hori, edo horrek, nabarituko du ez gaudela gure ohiko estudioetan, zelterren gozo hartu gaituzu, eta izan ere, susteko batean harrapatu zaitugu Euskal Herrian, kanpoan izan zarelako, ez? Bai, hori da, azkenengo bidaia Taitin egon naiz, bai, Nacho da Ion Bakiokin, eta... Eta oso ondo pasadeu, latu oso onak hartitugu, da egia esan desente nekatuta iritsi geha, haundia onda, da asko latu onak hartitugu, baina ere bai asko jandeu, eta da, pixka nekatuta, baina oso pozik. Eta Aritz, segertatu da mundu guztiak ikusi egin dagoen bideo horrekin, itxasontziaren bideo bai, horrekin, izan ere, uste dut, YouTubeen zera jartzen badin moduzu Teaupo Boat, eta segidan jartzen dugu Teaupo Boat Accident, segertatu da. Ez da. Bai, bueno, Euskalduna juteranean, bo, lau esan genian, Pakotxo argazkilariare bai bertan zion, baina hori da, bai, hori gertatu da, Euskaldunak taupa juteranean, baurako gauzak, gertutik anai genuen olatu ikusi, da nik ustez kapitaina pixkat asko motibatu zala, da gertutasun horrekin azkenian, bai, asidente susto ondia, urte behunen egia esan, bai. Eta botetik salto egiten dauen hori zuzara, ez? Ni bat naiz, ni eta Nacho, bilok. Nik ustez azkenian surflario geanak ikusi genuen, olatuan hori ja lertzen hasi zala barkoan gina dela bezala, esan du, joe, guretan hobeto moldatze gara barko gainean baino, así que, bai, pentsatu gabe aldiz, salto ingenun, bai. Eta nik uste gutxi gatikan, nik uste gainare bai Nacho danik salto ingenulako, barkoai pixuak endu genion, da igual horregatik anetzen atzea jun, orduan hor, bai, teoria pila bat ataitugu, baino, azkenian, bueno, anekdota batean gelditu da, eta bai, horren kontura parre asko botaitugu, da nik uste gure gatikan egin parre asko indutela. Barku asko dago zorre eta upon, ez? Bai, bai. Agian seria purbete irekiago dator, eta bapatean barkuen kudeak eta saia izan daitek, ez? Bai, da. Gaina ematen da, baino hori kanala oso txikia da. Azkenean olatu hondi da donenian, sola hondi bada donenian, dago, eta upo, esagutze daun eskerreri, baino gero bestaldene bai eskui bat ateatzea. Orduan oso embudo txikia itea, eta hor bertan, ba, turistak nahi dut olatu ikusi, gero daude argazkilariak ere, bakoitzak beste baino gertuago nahi duen argazki honari ateatzeko, da azkenean hor, bai, parke bat esatea. Egia esan suflari bezala, olatu batetik atea da hor, animatzen, estadio bat bezala esango basan bezala, oso polita esatea. Bertan txapelketak egin ditutenean oso motibantia esatea, ez da? Dermen duratu abukatu danak txalotzen, da hori oso gertutik bizitzea dana. Baino bestaldetik da hori, itxaso handia sartzean ean azkenean txiki-txiki egitea dana, eta barkoak baien artian eskibatzen egon berdute, da... Da olako agertatzea. Hori komentatu behar nintzun, azkenean Teaupo zerbaitetako leku berezia da. Okerrez baldimana daiz, Kelly Slaterri ere txanda bat irabazitzen nio nalen, ez? Bai, hori da, esan txan, ja, dela urte xente. Beako hendik garraitze du, txaloketak egiten. Baina, bai, esan txan 2000 eta behatzean edo. Ni horatzen naiz, atletik zale bezala horre, kanalia mazegoela tipo bat atletikiko kamisetarekin. Eta ari nintzen, zera txanda hori etxetik guzten, bai. Guzte zala mundakanko zurlaria lekun zebien handikan, bai. Jendea zuek ez dut zuen, hori zen da zure aita, eta... Dani, ezagun bat. Baina, bai, berezia esan txan. Esan, ba, sartu nintzen ean zirkuito honetan, ja berezia esan txan, lehenengo bihera aukin dutetikan, hor, ba, hori, Kelly Slater batekin, Mick Fanning, txikitatikan eri idolok esan dakoak, eta ja aukera izatea behaiekin parte gatzeko olako zirkuitu hau, ja berezia esan. Baina, gara behaiekin txandak eukitzea, da noizean behin irabazteko aukera hori izatea beti izan da, berezin eretzako bai.
Gainera oso oso gaztea zinen, 22 urterekin edo zete mailara ailegatu zinen. Zeran izan zan bilakaera hori, azkenean mundu mailan euskal herritar bakarra momentuz? Bai, dana oso berria, izan zan. Dazkaten oroitzapenak oso, oso polidagia, gehien bat horrea iristeko bide guzti hori ez da. Nik nere barruan txikitatikan ilusio hori nekan, hemen Zarautzen txapelketa bat pukasekoak antolatzen zuten. Da oso txikian itzatikan etzako zan como data importantienan etzako Zarautzen. Iraia ziren, euskal jaiakin gehien bat esatzen zan, torte ziren surfista profesionala mundu guztitikan. Hemen azte bete surfeatu ondoren, zituen maletakin, da beste ondartza batea jute zian. Da, nik uste bizitza estilo hori gehatu zitzai dela oso buruan, eta oso urrut ikusten nun, hemen ba, Zarauzko ondartzatikan beraietako baten bilakatzea, baino hori, ilusio hori buruan eukita, pixkanaka pixkanaka oso natural esan zan dana, hasin itzan txapelketak egiten, eta hori, ondo juntzitzai dan, eta da hor, horrea iritsi arte indako bidea azkenean ba hori, konfiantza hundiakin, bai, haber egun baten ilusio horrekin haber egun baten lortzeko, da azkenean lortu da geho hor gatzea, como, eba, da, bai. Gatzea, eba, de repente lortu dugu ez da, baina bai, polita esan da bidea. Zarautz egia da, ez bakarrik zugatik, baina zera beste zurlari on asko atera egin dira ondartza honetatik, herri honetatik, orain ere beste batzuk ere dabiltza munduko honenen artean lehiatzen, lortuko aldu baton batek, Nik uste baiet, nik uste baiet, nahi ilusio asko ingo ezin. Azkenean, nik uste kirolian oso polita dela te berriak irikitzen jutea, nahi tokatu zaizkit batzuk irikitzea, baina nire aurretik Zarauzko ondartzan oso surflari niretzako referentzi oso garrantzitsuak egon dira, ba, Ibona Matriain, Kanguro, danak olatu ondiekin txikiakin danak oso ondo ibiltze zianak, eta gero bestaldetik Euskal Herri mailan azero nahiak niretzako oso referentzi potentiak esan dira, gehien bat, nei amestora zizien ba, surfista profesional bilakatza zehola euskalduna izan da. Eta nire ustez merito osko amateiot jendiai atiak irikitzeitu nean, porque ez da erresa, mundu berri bat iristezea, askotan egin pixkat bakarka sentitzea kasu, eta da, pixkanaka zureka guzaztezea ikasten ez da. Da nik uste eto, ba oain aurreko generazio guztiak irikitugun atez berdinak, ba, nik uste osagai honak diala beste berri batzuk irekitzeko, eta nik uste doi, oain mundu mailan, oantxe bertan oso jarraitzen honaiz bai Adur eta Nadia zala ustarrei, eta beste euskaldunak ebai ondianak ba, prime edo oain challenger deitze zaion zirkuito guetan jarraitzen, eta ilusio ondiakin, nik uste lan politain dutela da, ea. Errazago alda orain, formatu berri honekin? Edo... Errazago, zaiago... Hombre, nivela, maia bebai, igo, bai. Omen da, ez? Azkenean... A ver, maia orokorrian kirol guztietan beti igotzen, ez da? Beti igotzen, azkenean da. Kirolak danak evoluzioa deukitze dute. Jende eta... gehiago praktikatzen du. Hori da. Baina bestalde nik uste, momentu bakoitzean lortzen dian lorpenak, lehenu edo berandu nire ustez balio berdina dute. Azkenean aurrotikan lortutako gauzak ba, bueno, beste entorno batian lortzezian eta oain azkenean mundu guztiai da goreatzen, ez da? Orduan maia beti altua esan da, ari dago lorpen, ora, ba, munduko honen arteko zirkuitoietan sartzea lorpen oso handiak diala eta nik uste baietz lortuko ala, seguru. Nik uste egunetik egunea osagai gehiago dazkagula. Ni gaztean itzanean Hawaii eta Australia oso oso urrut ikusten itun. Beti ia etero itxeten entzan, haber, revista galdizkariak zekartze zuten, edo bideoak atatzen zen igual urte bete beranduo. Gaur egun azkenean zuzenean ikuste ja txapek eta guztiak. Nik uste dana gertuago dakaula. Eta horrekin informazio gehiago dakau, ezta? Orduan, etxetik atea gabeia dana gerturago dakau. Eta jakintza gehiago zerrin berdan horrea iristeko. Eta bidaiatzeko aukera gehiago, orduan, zu txikia zinenean asko bidaiatu egin dozu, bai, fijo. Bai, bai. Baina nola bizi izan zenuen hori. Azkenean hemen surfeatu, Zarautzen, ba, bueno, arro bitzela dago, baina bebai bidaiatu dozu asko. Azkenean maia bai. Egotzeko, ba, bidaiatu, olatu berriak ezagutzeko. Bai, nik uste... pertsona bat surfista pues, profesionalen bilakatu nahi dunean oso garrantzitsua dela lanbidea ondo ikastea.
Daude zuzlari asko nahi dutenak profesionalak esan, baina etzaio gustatzen etxetik anateatzea, etxeko goxotasuna claro. Gustatzen zaio. Ordan, nei ikustetenean gazte bat horrela, ikustet, bidetxarretizoaz, o ez dezu ondo aukeratu. No? Yeah. Azkenean, nik asko hori gertatzea, dago kirol guztietan gertatzea. Norbait kirol bat praktikatzen ona danean, sozietate guztiak, lagunak, familia, danak bultzatzen diote txapelketak egitea. Baina gauza bada kirol batean ona esatea, eta beste bada txapelketetako errendimendua ondo eramatea. Nire ustez bi gauza ezberdin dira. Talento hori euki ezkeo, beti oso ona da, baina gero ikasin berda bakoitzan lanbidea, danak bezala. Orduan, nei txikitatikan bidaiatzea asko gustatu zait, da sortea ondia eukiet, gutxi gora bera ja mala urtetatikan Quicksilverreken fitxatu zian, ja behaikin nigoa 22 urte dola. Zure lehenengo esponsorra, ez? Ba, aurretikan eukin un beste bat. Internazionala, behintza. Ba, eukin un Rasti, lebai, da Bila Bombiak batea. Ezen Alfredo Solana, sopelanako zuzularia Rastin, da gero Craig Bila Bonen mundakane bai, batek erropa bestia trajiak. Oen gauzaiek pizkat, como kompetentzi esango basea. Leno hori, puzle hori eta zion. Da, ilusio asko. Itezin gaina, azera nahiak Rastin zeuden, da horrek, itezin, ba, azera nahiak inao Rastin. Horain zelan dago esponsorren kontu hori, ze ikusi izan du surfan mundura ere krisia llegatu egin zala, garai latzak izan dira surfarentzat ere bai, eta orain ari dira purka-purka beste motatako marka batzuk ere merkatuan sartzen, ez? Bai, multikirol deitzen zaien hauek, ez dakite Katlon, Eurosport eta lakuak. Zeran ikusten duzu hori? Bai, nik ikustet, nik gaztetan hasi nintzanean zeuden proiektuak oso politak zen, Quicksilverrek adibidez, urtero-urtero hiru kampamendu ezberdinetara matezin. Bat Australia, bestea Hawaii, da bestea Kanarias edo Marrueko zen. Ta kampamendoien eretzako oso kontenido interesgarria aukitzen zuen, Tom Carroll, Gary Elkerton, lehenotikan munduko txapeldunak esandakoak erakuste zizkiguen behaik ikasitakoa. Dan guretzako balore hori oso handia zen. Osa, danak batera bidai... Danak batera, Quicksilverreko ekipo guztia, venga, bum. Eta niretzako hor asko ikasi nun bidai horietan. Motzak zian, batzutan, Hawaiian pasatzen genuen hilabete bat, baina Australian bi azte, bestean beste bi, benzan, entraren du fisikoak, disziplina, eta ere bai oso garrantzitsua markan industria nola funtzionatzen duten. Ikasi zer nahi du marka batek surfista batetaz. Hori ikastea garrantzitsua da, porque batzu den mateua, jarri pegatina, eta blan, jazta, ja, lortu dugu. Baina ez garrantzitsua da, pixkat hori jakitea. Eta guain, enkambio, bai, nire uste surfan azkenean sare soziala da, gauza hauek ekarritue leheno, ba, sorprenditzen zituen gauza gaur egun ez du, horren beste kontenido da, horren beste da, horren markak bai haidea pixkat esponsoridatzen como la creme de la creme, no? Osa, leheno igual, bai, esponsora jende gehiago zituen. Hori, amundu guztiak bazuen kakotxen artean aukera hori, ez? Gaur zan esklusia, gaur egun da pixkadan esklusibo, askoz ez. Baina, beste aldetikane bai, badaude beste markak surfan sektoretikan aparte sartzeianak. Ezkenean, surfak daka gauza bat, jende, orokorrian jende asko gustatzen zaiona, no? Naturan itea, beti bere sex appeal hori dakare, bai, azkenean, ke markak nahi dutela hori. Ikusgarria da, bai. Urtiagoaz azkenean, kotxen anuntziok, komertzea guztietan dago tablaren bat. Beti, bai, tabla, egualkia gaski jarri, nolako gauzak. Bai, nik uste dut gaur egun, bai, zurlari ere bai gauza gehiago eskatzizki guela. Nio gantxona etorri aurretik anitzan argazi bat datu den krema baten eta alde hortatik batzutan pixkat gure zona de konfortetik kanpo harrapatzigu, baina egia da aukerak sortzizki guela bai, ba bueno, azkenean gure bidaiak eta aurrera eramateko, eta beste aldetik bai, ba mainstream aldetik jendeak gehiago esagutzeko azkenean horta egikatzen zinean profesionalki egia da zindezula beti hor komo zure kaio lan sartuta, ez da, azkenean pixka datea berdezu, eta hor balantza bat aurkitu berda, da bueno, hor gaude. Zure txapelketa garaietatik ezagutuko zaituzte askok, baina egia da orain beste proiektu batzuetan zaudela murgilduta, ez? Txapelketa noiz, bueno, txapelketaren bat egiten dozu, baina noiz erabakitzen dozu txapelketa mundutik ez dakit. Aldentzea, urruntzea. Bai. Egia esan da, inoiz ez dartu... No naturalki, ez? Inoiz ez dartu erabaki bat.
Porque baki edo sin momentan derrepende eukiko etela gogoa egual beste txapelketan bat egiteko. Egia da, aurten guztiaz, nik uste eta aurrenengo esango ala, WSL zirkuitua kotxapelketak ena izela egiten. Da hori erabaki bat hartu nun urtea zidan. Igual gero baten bat edo gustokoak aten bat egingo etela. Eta zer gati? Ba, iruditzen zait, ja urte esente eukitutela hor, eta oso, oso urte honak esan dia. Baina bestetik handakat goze hori ni pertsonalkire bai beste kanpo batzutan azteko. Bai surfan barruan eta bai pertsonalkire bai. Azkenean, zirkuito bat barruan enkajauta zaudezenean egunerokotasuna eramaten azkenean urtero errepikatu itean, ez da? Yeah. Eta fokus, ez? Egon behar zara txapelketetako girora. Fokus azkenean bai gauza guzt, asko daude fokus eskatzen dutenak. Baina bai nekala pixkat hori, kalendari hori alde batea utzi, da nik nire kalendarioa pixka zuzentzeko, ez da, sortzeko. Eta alde horretik bai, ja egia da urte esenten nijoala txapelketak eta bidaiak libreki egiten, 50-50, ona izraina urte asko, baino baino guanekan hori, pixka kalendari hori alde batea utzi, eta nerea sortu, eta ber, segertatzean, da hori, goguakat, nire kabuz gauza berriak ikasi, ere bai, ba, ikustu zen, shelteren gaude dula, bost urte iriki genula, azkenean ikasi, ba, surfari oso kirol, oza, surf profesional, oso kirol independentia da, ezta? Zure kabuz haude, kirol profesional guztia bezala, beti zade zure izain zen, da azkenean, hemen adibidez shelter sortu deunean, edo kain surf dakaula ONG bat dula marrutatik an, horaz ikaste zu pixkat ekipoan taldean lan egiten, ezta? Eta, eta gauza politak dira, gauza asko ikaste dira, hola. Eta hori. Txapelketa garaitik horrela zure oroitzapen goxoena zin da? Ze horrek ere bere alderri positiboa eukingo dugu. Bai, niretzako, saez dut, enizuk ez zertxarrik esango txapelketa da. Ni beti esan aiz, beti oso kompetitiba, esan aiz gaztetatik han, txikitatik, da nire ustez surfeko kompetizia kate estruktura perfektoan, nahi baldin maezu hori zure burua pixkat motibatu edo objetibo batzu jarri edo lo que sea, nire ustez surfak estruktura oso nahaka. Gaztetatik hasita profesionala iritsi arte. Eta momentu honak, bai, nik uste asko gustatu zait, bai, hona izenean top, berroita bosta zirean dago munduko top hogeita malagonenetan, hor bertan sartzean famili bat. Azkenean surfak daka, beste kirolari batzuk surfak hartzi dugunean, dana haude, como, bueno, danako zondo, eramatez jazte, bueno, gero kompetitu, lehiatu inbertzazte, ez da? Eta bai, uretatik kanpo, nik uste famili bat sortzeala da, hor oroitzapero nazkau, bai, bada, gauzak elkarban altzen, da azkenean eukiet sortia, bai, nire idoloak esan dako jendeakin, nire naizela ja, ez bakari lehiatzen, bai, eta konbibentzi bat, eramaten. Eta hor, bai, eukitu gau. Niri kontatu izan diate hau ez dakitegia izango denala, ez? Baina tur garai horietan, Carlos Arginen eramaten zenutela. Eta Baskariak bere kontu zirela, eta jendeak esaten zagoela, ez, ni euskaldunekin noa. Bai, ez, Carlos etorri izan txapelketa batea US Openea, Hamiltonen, eta bai, gurekin eontzan azte bete euskaldun guztiakin. Hemendik euskaldun asko joan zineten, ara? Bai, azkenean, bigarren baian koesian aurretikan, bueno, asko, bai, ginen, asera nahiak, eneko, kepa bere garaen ebai lehiatze zanean, da gero gina duen odei, eta ni, egual norbait, mutietan hori, oain gaur egun egia da, neskak daudetu zela, tope, neska euskaldun pia azkago, da, zondo da hori. Baina bai, egarai hortan, bai, etorri zan behin, argien ogurekin, en plan de chef. Ez genuen eukitzen presupuesto asko, baina bere kabuz etorri zan, así que onda eta zitza egun. Oso, onda. Kainsurfera bueltatuz eta shelter motatako proiektuetara bueltatuz, azkenean, bueno, ONG batek surfa osasuna edo surfa guztiontzako dela adierazteko helburua izango du. Nola, zelan etortzen da proiektu hau aritzaren bururen burura edo atera? Bueno, ba, hau atea zan, bueno, urte horren beste surfeatzen ibili ondoren, nire bikotea esan dako Almudena Fernandez, behin etorri zitzan idea horrekin, que gustatuko litzaiola, ba hori, ONG bat, abertzatik anez genuen azten, ba, surfan bitartez, guri horren beste guztatzen egun gauza bat, elkarbanatu beste jende batzukin, ez da? Da, zira batian hasi ginen, ba, igual, bideatuko deu, beste toki batzuta, surfa, gertu dakaten jendiai, ba, ikusteko nola dakaten negozio bat aurratea, lo que sea. Da, derrepende, ohartu ginen, que behar hori urruti junga bere, bai, hemen baseola, ez da?
Da zinean ekitaldi ezberdinak sortzen bai, Euskal Herria, Espainia mailan. Eta jute ginean toki batzuta jartze genituen kontaktuan. Gu, kain surf bezala, gero bertako surf eskola bat, eta gero bertako ba, asoziazio bat, ba, ume ezberdinekin, bai, elbarritasun ezberdineko umeak zutenak da. Elkartze ginean dano, da sortze genuen, ba, hori, surfeko jarrunaldi bat. Eta hortikan ezagutu genuen segituan, bai, ja, sesio batekin zenbat bultzatze ziren ume hauei, azkenian ba, gora etortzea, ez da? Behaien gaun gehioz konfiatzea eta gauzta ezberdin asko. Goratzen naiz Valentzian euk genula bat, aurrenetako bat oso berezia esan zan, zan emigrantien seme alabak, bueno, azkenian txarkoa gurutzatu zuten bai, bai. Umeak, eta asko galdu zituzten gurasoak txarkoa gurutzatzen. Orduan itxasorekiko dakaten errespetu bildur hori, bai. Derrepente ba hori, ba, surfaita guaz, klase hasieran, zan tema bat hori, komo oso latza, oso latza behentzako, eta bi urdu eta gero danak zeuden gogoakin surfa gehiteko. Garrantzitsuena esan zan hori, zeukaren trauma hori itxasoekin galdu zutela bi ordutan. Hasi ziren bentsa galtzen, ez da? Eta guretzako hori ere bai esan genuen, ba, jo, a ber, saiatuko gara pixkat hobetzen hau. Eta hori, da, kain surf 2.0 esan daia, ba, kago hemen shelterren jarrunaldi hauek ja, emate dio, ba, luzapen bat. Da, astero, astelenetik anostiralea, aska barratzaldiak, ba, hori, ume ezberdinekin surfeatze deu, da, gauza ezberdinak daude arazo fisikoak, gero autismoak, beste arazo mentala dituzten umeak, eta bai, festa bat diakatzea hau, arratzaldetan. Gero ikusi zaitu gube bai, zera umentzako txapelketak antolatzen, ez? Amen. 14, sorry. 14, bai. Bai, bai, 14 esan zan eretzako hori, pixkat, ba hori, no? Eta urte askoan zirkuituen da gero, nola dakat pasatzea informazioa ikasi detena, ba urrengo generazioi, ez da? Eta irutzitzen txapelketa formatorekin ondo daola, nik uste ez da txapelketa normal baizik eta gero ere bai saiatze gala gauza gehiago fomentatzen, ba, bai tema, ba, gaur egun garrantzitsua dean tema sostenibilitateari buruz, eta bueno, azkenean da txapelketa bat, que kompetidoria dienak bai dijoaz atope txapelketa hori irabazteko gogoekin. Baina gero bestetik bai familiak eta bai gaztetxoenak bai txiki-txikitatik bai jolazien jartzitugu familia artean surfataz ba, ospatzeko, azkenean surfa ospatzeko egunak iteitugu. Eta hor, pizkatareago eraman genuen, finalista guztiak txapelketa hauetan eramateitugu kanpamendu bat, ea, organizatzen hemen, antolatzen dut, zarautzen hemen kan bat, eta hor, bai, esatea lageo, ba, bakoitzakin, ba, bueno, nire esperientziak pasatzeko, eta da praktikan gartzeko, bai, wow. Bai da. Eta bakarrik, momentu zarautzen bakarrik dago txapelketa hau, 14, bai. Zenbat urte egin dozu ez jai? Ja, pandemiarekin egon bai, pandemiarekin bi urteetan claro. Ez genunin, baino ja indeu 6 urtetan. 6 urte. Bai, bai, bai. Dula sortzia zein bakarrik zarautzen. Zarautzen. Zago ideiarik bai. Beste ondartza edo lurraldetara bai, agian bai. Azkenean irutze zaigu zarautzo ondartza ona dalare bai. Azkenean bai Euskal Herria, Espainia partean. Da gero, ja Europarrak etortze zaizki gure bai txapelketa. Eta hemen nahi kontrolata azkago. Azkenean deitu txapelketa gero azkago bertako laguna parrillero bezala egiten. Oso familia dakau hemen, orduan gustatzen zaigu hori oso familia arteko txapelketa egitea, baina beste toki batzutara mateatzen gaizkiongo. Bueno, egia da zirkuitoa egitea. Ja, hori azken ambiziosua esango esan, ezta? Baina, egoaingo txapelketa bateko formatorekin oso gustu dago, de? Bore, azkenian alde batetik oso familia egite dugu, baina alde bestetik lehenengo maiako epaiak, dauzkago epaiak, URZ-ek aidianak epaitzen, ebai 14 ziteu, ordenadoreko sistema guztiakin, dana, beraik ebai oitzen juteko nola funtzionatzen gure lehenago, munduak. Lehenago, aipatu izan duzu parrilla da arena, bai. Bakizu Euskaldun nahi asko eta bapo jatea gustatzen zaigula, bai. Akaula proiektua ere euskuartan daukaz. Bai, bai, beste bada, bai, dauzkago hamburgeseri bada, akago erondartzen zarautzen, eta bai, lagun batzukin sortu deu, da ondo, bai, ondo, joa, gustatzen zaigu, egia da, que jatetxe horietako badakasunean beti etxean janari gabe gertatzen zanean jutezea hamburguesa jatea da dietare kontrola berde, baina bai. Ez ondo proiektu politai dateatzen da aldortetik guztua, oz ezberdinak egiten. Hamaika mila proiektu, aditz. Azkenean, bueno, bidaiak ezin dugu astu, lehenago aipatu dozu beti, ba hori, konpaginatu dozula txapelketa eta bidaiak, baina azken urteotan, bai, murgildu zara, Natxo, Kepa, eta horrelako surflarekin,
ez dakit, deskurrimendu edo bai, olatu berriak, olatu berriak aurkitzen ibilizarete. Hori zelan egiten da, ez dakit, Nacho hori edo kepari deitzen diozun, eta zaten dizu, ez dakit, venga, mutiak, hasiko gara hemen Google erza rapatzen, eta ber non topatzen dugun urautxiren bat. Bai, hortikan da, asko Google Earth, gehien bat Google Earthetik astea dana. Bai, da gero bestalde, ze bi perfil, kepa, egia esan, gazte nitzatetik zirkuitu egiten hasi nitzanean, kepak zirkuitu egitezune, bai. Da, berekin oso, espezialki oso oso ondora matitzen, enekokin, bai, da danakin, bueno, kepakin beti oso sintonia gana ekan. Da, zirkuitu hau txizunean, da, zizanean bere kabuz, bere bideak iten, esan gauza bat beti inspiratze zila. Esan dut, ese ondo, kepa, zizanean zida, orbea bere kamarakin, hortikan juten. Aitio blog bat, zuen, bai. Urte piloa. Eta egun baten aukera aukinun, berekin juteago bidei batea. Egon ginen, Indonesiako galdutako uarte batean, egun batzuk pasatzen hor, lagazigun, hor, txalupa batek hor, da, gestoka, utzi hemen, bosto zei gau, da, etorri hueltan. Da, egon ginen hor galduta, hortikan, bai, buruak bai klik bat egintzen, kepai esker alde horretatik gana. Ikusten nunke, zala hori, aventura, esploratze horiek, mundu oso polita, da hortzun geroztik gana esatei zuten, nahi naman dut, erdi, oza, txapelketeta, nik uste da askotan, txapelketa asko ez ditutela guztiz ondo prestatu, oza, hola, bestalde hona izelako bide hauek egiten. Baina niretzako balantza perfektua zan. Askotan, etzan niretzako, ez dakit, bigarren aldiz klasifikatu zuen itzanean gaina, eta lortu nun guztiz, nire egunerokotasuna guztiz aldatu nun. Txapelketa iken eskanean, leno, hasiera batean beti zan entrenamendua, fokua, eta bigarren aldiz klasifikatu nintzen, txapelketa iketze honean, bidei eta juten, lasai eroten, surfeatu, lasaitu, dago txapelketa juten itzanean, zango, bueno, guain hemen nahi deteon, badakit gutxi gara bera nola funtzionatzen nuen honek ja esperientzi prebioak atelako, eta horrela klasifikatu nintzen bigarren aldiz, da bai, bidei hauetako ezberdinak iten, da hori dana. Eta gero bezaldetik gan Nacho dao, que Nacho esan da, nire ustez, ba, gure generazia ondoren, derrepente torria dinamita, oza, dinamita, bai, gaztetan ebai txapelketekin azizan, ja ikusizun pixkatke hortikan etzula nahi eraman, gaina oso goiz hartu zun erabakia, nire ustez ondo asmatuta, eta gero azizan bori, zirkuitu, olatu ondien zirkuitu eta sartzen, da gero librekire bai behak, ba, bere olatu ezberdinak hartzen, eta ni bai Nacho gan asko apoiatu naiz. Bien gan, nina tor, bai, zirkuito bat, alde bat ikan oso estrukturatu gozala, eta azken bideak indituten ean, behaiek denbora, inkluso gehiago sekaten hor planteatzen juteko, da, ni juten, ba, jutea baldin bakat, perfecto, ez da, o, ez da, dan gonbidatu jai juteko, eta, da, bai, da gaur egun, ba, hori, oantxe, egon aiz txilen iaia bete bat, nere kabuz, bai, hori, agun internetena, kotxe bat alkilatu, da, egon aiz hor, bakarka surfeatzen, bai, da, asko emateit bueltan, azkenean, horren beste struktura organizatu, txapek, eta doi danak, ez dakat, ez errez kontran, beti asko disfrutatuet, baina guain beste bizipena hauek eukitze asko betetzie. Olatuen bilaketa horretan momentu gogorrak egon godira, tentsio momentuak, eta Nacho, Kepa eta zure pertsonalitatea indizbirdina izata zelan eroan dozue? Egia da, irurak oso ezberdinak gehala. Oso ezberdinak. Eta nire ustez horrek iteure bai bidai bat polita. Danak igualak esango baldin behar oso kuadrikula behar esango esan bidaiak ez da. Baina nik ustez bakoitza dazkaula gure puntu onak eta ez horren onak. Baina orokorrian bidaiatzen ekilibri hori aurkitu deu. Eta batzutan batek tiratze dut karrotikan, beste batek. Baina aldertatik hori, bai, kuriosua da. Nik uste eta guain aiga irakusten Angolako bidaiaen genuna, eta ondo bidai hori gehien bat igor behido, fundala, grabatzea, dirigitzea, editatzen. Nik ikusteko aukera izan dut eta itzela da, oza, thriller moduko pelikula diru, oza, brutala. Nik guztetan idazko, hasiera batian, asteanian pixkat dokumentala, da, como, badakigu kamara hor daola, da, pixka notatu ite zaigu, gehien bat bidaia organizatzen ari anean, baina behin Angolan gino dela, oza, da, como, que kamara eta guztiz aztu geha, eta egea esaten gu gehan bezela, ez da? Palo bueno, palo malo. Eta hori merituare bai gorrena, behare bai, aventura asko guztatzen zaiolako, da, taldeko bat gehiago esate horreke bai garantzitsua esan da. Eta, da bain hori, aurten gontanea egoguakin beste bizipen hauetako bat errepikatzeko, da, aber, iten zerbait.
Afrikak zer, ez dakit, zer gehiago emateko kapasa alda Afrika edo? Ba, horren handia da Afrika, gaina, kulturalki da, bertako jendia, oso bai, oso kultura aberatsa da. Izan beharko zaretean. Toki askotan, bai. Horra iritsi eta, ez dakit. Ideia soroekin, ez dakit, olatu bila eta haiek euren egunerokotasun horretan borrokan, eta zuek, olatu bila, ez dakit. Eugien, una anekdota bat Indian, gina den Indiako olatu bat aurkitu nahian, bueno, egun nuntzeon, uarte batean zeon, da gina den hor, ba, lurraldean dana organizatzen nuarte horretak juteko. Eta zan, de repente saltzen itxasaldi bat, azken 50 urtetako itxasaldia undiena indikoan, eta zan, momentuan adarea juteko. Hasi ginean barko bat kontratatu genuen arrantzale batzuna juteko, da, eta de repente polizia torizitzen, noa saste, tal. Eta hori, etziguten, atxilotuta bezala eramantziguen kuartelea, esaten, ez, zuek, inoiz ez ditugu turistak hemen euki, ingan como turista bakarrak hor, ezin du ezer gertatu zuei. Zorze gertatezko da, gaina behek bildur hori zekatea, baina gaur nahi dugu. Eta eskenean jun behar esan genuen izkutuan beste arrantzalo batzukekin mantekin da tapatuta. Bai. Eta eskenean olatuak etzun oso ondo funtzionatu, baina askotan hori bizipen horiek, olatua aurkitu, ez aurkitu, edo ona esan edo ez, azkenean bizipen horiek dira, nire ustez garrantzitsuenak. Bidaietan azkenean olatuak bai gogoratzen ditugu, baina nik uste bizipenak da bertan ezagutzen duen jende horrek. Bidea, ez? Bai, bide hori beti izatea, bai. Bukatuz, Juan Barko gara, Aritz, salaketaren momentua iritsi eginda, ez dakit Aritz Aranbururi zer kezkatzen zaion, surf mundu, bueno, arrotza ez, baina zor honetan. Batzutan be, bai, arrotza ez. Bai. Bai, bueno, surfak nire ustez bai ditula bere gauza honak eta ez horren honak. Ea dibidez, azken aldi honetan dazkat lagun asko oso mendizalea diala, eskaladan da ibiltzeanak, da ikustitut mendian bide asko dauden, da paretak bai eskalatzeko guztiontzako daude gutxi gara bera beti askotan oso ambiente lasaiago bezala dutela, ez da? Karo, surfian gertatzen da batzutan sartze geha 100 tiko batean, igual ordu beten sartuko ya 12 olatu, eta geratuko ya batzu gaina bi hartuko ditu, orduan danantzako ez da un momentu hortan normalean pixkat krispatzea, ez da? Alde hortatik, nik uste erreflexio bat askotan inberdeula ulertzeko nola funtzionatzen piko bakoitzak edo hori, esatu, bueno, gaur tokatu zaitu ez da, ez. Eta gero beste aldetik nik uste surflariak esan da, nahi asko preokupatziten gauza dela kutsadura. Azkenian, bai, gaur egun oa indikan, udara iristeanean, edo ikustezu jendia tortzala ondartza, disfrutatzeu egun bat eta ondartzan oso ondo pasatzena da, gero sabor guztiak ondarretan uste dituzte. Edo beste aldetik, konsumo aldetik, da behintzat hori, ohartarazte gehan, ez da? Azkenean dano dakagu beti hobeto egitea, gu bidaiatze denean ebai, bidai bakoitzite denean egazkin bat hartzezu, egazkin horrek bai kutsatzen du, baina orokorrian hori, buruan euki, ze momentutan gauden, ikustet momentu oso kritikoan gaudela, maldorzatik, da aukera ezberdinak hartze ditugunean, behintzat saiatu zentzuak inartzen. Norbanakoak egiten duena, bebai... Importantea da, bai. Importantea da, ez, bai. Gero, behar dugu, udala, instituzio eta enpresa pribatuen laguntza. Hoi da. Baina, bueno, baten gatik aztea beti. Bai. Eta gero, nik uste surfan bitartez, bai, gauza hori eta zuhartza erresago dala. Bai, naturan egon da, ez. Eta nik uste, egunetik egunare bai surflari gehiago da, jende gehiago da, gure kirola praktikatu nahi dunak, eta nik uste itxasarekiko maitasun hori ere bai, egunetik egun da jende gehiago da, bai. Orduan, ea, berandu izan baino lehen pixkatu hartzean. Moda note dago surfa edo, segatik hainbest surflari? Nire ustez beti onda, modan. Azkenean, probatze duena gehiago nahi du, normalian. Orduan, nik batzen nahiz gazetatik han beti da, surfa, modan dago, da gaur egun, bai, modan dago, ez da bukatu moda hori. Bai, momentu batzutan, gero erropa aldetikan o lo que sea, egon diala momentu igual altuagoko lo que sea, baino, surfa praktikatze horrek, bai, gora pena. Engantzatzen du, surfak. Irol berezia da. Moguri normala iruditzen zela, ez da, bortan, ulertu dedo. Eguneko lehenengo harrapatu dugu ya, eta bigarrena pentsatzen ari gara, ya, así que... Jo, ba, ni baino eta zizazte, ni baino indikan este surfeatu gara. Bueno, Aritz, mila esker honen zenter honetara, ba, gonbidatzearen, eta
bukatu baino lehen, bai. Bukatuko dugu betiko lez, azken Leidei podcast hau, denboraldiko azkena, ba, zure abesti gogokoarekin edo surfarekin erlazionatuta dagoen abesti batekin. Balde, ba, oain surfatza jongo ganez, TNT ACDC-ko ganda gozatze, motio eta jute gure eta. Klasiko bat. Klasiko bat, nahi klasiko asko gustatze. Arit, eskerrik asko. Bale, esker. Eta izugarri gozatu izan dugu, urrengo arte, egon gara. Primeran, nahi zunia, moldatu.